Arratsaldeon basaurin gaude, orbelak dabiz aidean. Eugenik eta biok topo egin dugu parkera bidean. Ia noraino iristen garen, zuzurean ni nirean. Elkarrizketa egin dezagun, doinuta neurri librean. Zego egita, kaixo gire! Arratsaldeon. Zelan gabiz? Ederto, ederto gabiz, ederto gabiz. Bueno, egiten da, mila ezke, edo kagezuk eta onda gertziagen, eta begitxo polita gurtatziagen benetan, eh? Zuri, zuri, gombiatzearen? Mila ezke, miren, zenbaitetan ikusi zaitugu Olitzan, musikan, liburu guntzan, osea, ni lehenengo galdetu behar dutut, ea, nondik ategatzen duzu denbora dena egiteko. Ba, ez dakit, eta igual hori izango da aurtengo eta, bueno, eta bizitzako ikasgai importanteetako bat, nik uste askotan saltza honetan guztietan gabiltzan hori bertzotan idazten, marrazten, kantatzen, gertatzen zaigula askotan, ba, hainbeste maite dugula egiten duguna eta hainbeste eskaintzen diogula ze horri, ba, eskarela konturatzen batzutan, ba, beste gauza batzu ikentzen diogula, ez? Eta kentzen diogula denpora ba, lagunei, deskantzuari, etxekoei, bueno, ingurukoak zaintzeari, orduan, bueno, ba, ni saiatzen naiz hori orekatzen. Galdera berdina egiten badiozu igual nire kuadrillakon bati edo ingurukoren bati, ba, esango dizu, ba, bu, Mirenek liburu bat idatzi behar dagoela entzuten dugun bakoitzean, ja, pff, pentsatzen dugu, ala, kabo, ez du ikusiko beste sei hilabetean, eta, bueno, saiatzen naiz orekak ondo, ondo mantentzen. Baina, begizekoa izan da, begiz egitxik izela ikusiko zaitua, ez? Ikusten dugu elkar, gertatzen dena da, bakizu batzutan herri txikia edo handia, bakoitza ez, bere ordutegietan eta bere bueltetan sartzen denean, egunero topo egiten duzu jente bardinarekin, eta topo egiten ez duzunarekin ere, ez duzu egiten ez, orduan, bueno, nik uste dut, bertzolaritzak edo, bueno, farandulan gabiltzanok normalean, kontrakorrientean ibiltzen gara, ba, jenteak libre daukanean, ba, adibidez, asteburuetan edo gaurko moduan, ba, zubietan, jentea libre dagoenean, ba, gu egoten garelako okupatuta, eta bueno, baina denporarekin bagoaz hori ere ikasten. Zeran hasi zinen bertxotak, suposatzen dut, aita ikonoa ungia izango zenuela hasiera bai, agetan ez? Ba, igual alderantziz, igual gerora ikasi dute aita, bueno, aitaren ibilbidea apreziatzen, niretzako umetan aita zan zuretzako zana. Aita, aita eta kitxo, eta hortik aurrera nikena bane, ez, ikusten askorik, eta bueno, ba, etxean beti bertzolari asko ibili izan dira sartu urtenean, ama ere oso kantuzalea, musikazalea, literaturazalea da, orduan, ba, nik etxean ume-umetatik ba, inkontzienteki jaso neban, ez bakarri bertzolaritzarekiko, hizkuntzarekiko eta arteekiko maitasun hori, eta gero ba, 12 urterekin hasi nintzen bertzo eskolan ba, lagunak apuntatu zirelako, eta erdi jolasean hasi ginen, eta bueno, ba, gero ba, batzuk joan ziren izten, nik jarraitu egin nuen, Maite Berriozabalek ere jarraitu du bidea, berak gai jartzaile moduan, eta bueno, ba, berrizko bertzo eskola hartan hasi ginen, eta ba, hona xarte. Berrikioak asko emango zizun, ez? Bai, duda barik, ba, bueno, lagun asko, bizipen asko, Euskal Herriaren ezagutza, askotan pentsatu izan dut hori, bestela seguruenik enuena eukiko ez da, eta bueno, ba, ba, lan egiteko modu bat ere bai, bertzotan asteburu batean edozein plazatara joateak ba, eskatzen du
ba, errealitatearekin konexio bat mantentzea, eskatzen dago, ez, aktualitatea jarraitzea, iritzi kritiko bat eukitzea, zoazen lekura, zoazela, ez, jendearekin egoten ikastea eta jakitea, ez dakit, gauz asko, momentu on asko. Igual ezen ustazue, baina nola egameten duzue betxalariak gaien kontuak. Zogatu gaiak ez dira beti igualak izango, ez? Bai, nik uste normalean danok ez egiten dugune ariketa dela, ba, astean zehar gehiago dugu txiago, ba, aktualidadea jarraitu, zerrari dan egosten, eta gero, ba, zoazen lekuan zoazela, ba, gaur Basaurira bagatoz, ba, bueno, ez, ba, jakina bat segertatu da Basaurin aspaldi hontan nun egon dira gatazkatxoak edo ez edo eta gero hortik aparte ba bakotsak ez berari interesatzen zaizkion gaiak edo bera mugitzen duten gaiak zeintzu diren ba nik uste dut ez bueno denok joaten garela lantzen gai horrek eta aukera dagoen momentuan ba plazaratzen ditugola zuk esan duzu segun zetokita zoa zela ba saiatzen zaga tokioetako gaiak lantzen eta plaza bakoitza ez da begina izango, ez? Ez da, nik uste, bueno, hori dala, ez, bertsolariak behar duen ezaugarrietako bat da hori jakitea plaza irakurtzen eta plaza irakurtzen jakiteak ez du esan nahi jendeak entzun nahi duen hori esan behar duzunik beti oreka bat bilatu behar duzu hor, baina bueno, nik uste, ba, plaza edo ekitaldi mota bakoitzean ba, tekla batzuk egoten dira, ez? Eta tekla horrek nun dauden ba, jakin behar da. Ba, gaur hemen ba, Basaurira baldin bagatoz, hemen karpa handi baten kantatuko dugu. Danetik egongo da, herriko, ba, ez dakit, ba ona gatozela, badakigu, ba, esate baterako, ba, tokatu leikela kantatzea, ba, Basaurin oraintzu, ez, gertatu zen eraso, esate baterako, eraso homofoben inguruan, baina, ez, hori badakarzu etxetik. Azte bete barru kantatzen badugu, ba, azte bete bitu, ba, lehengo aztean esate baterako Durangon kantatu gendun saio baten Iruri Altzerreka, Leire Bargaz, Nerea Ibarzabal eta Laurok, Oiana Arana gai jartzaile zala. Orduan, Oiana zan gai jartzaile, Oiana poeta da, orduan Oiana. Bagenekien, ba, saio hartan, teklak beste deko batzutan, ez, egongo zirena. Ba feminismotik kantatzeko aukera aukiko gendula adibidez. Bueno, saio bakoitzean ba baina ba, zuko izan duzu Oriana poeta dela oso ondo idazten du Oriana musu bai. eta baina miren amuriza ere euskal filologia ikastea erabaki zuen zergatik. Ba... momentuan, uste dut nik nahi nebana zela Gasteizera joatea. Nahi nebanako Bilbo eta Leioa etxetik joateko bezain urrun ez egozan eta Donostik eninduen hainbeste erakartzen eta orduan bueno, ba, Gasteizera joan nahi neban, eta dudan nengoen Euskal Filo ikasi edo Magisteritza ikasi edo... Eta, bueno, ba, azkenean, bueno, ba, Euskal Filoren inguruan, ez, bueno, egoen burbuila edo lilura horrek zertuta, pentsaturik ja hori ikasteagati bakarrik izango nintzela bertsolari, eta idazle, eta ez dakiz hor da bakiz hor, ba, sartu nintzen antxe, giro baten bila, eta gauza ederrazko jaso ditut etapa hartatik ere, baina ikasketekin gerora askotan pentsatu izan dut ba igual bueno gaur egun igual beste erabaki bat hartuko nebala baina animatzen zaitut badakizuk ere asmoa daukazula eta animatzen zaitut esaldi bat esango dizut bueno ez da esaldi bat baina berehala ezaguna egingo zaizu eta zuk esango didazu zer da nuri baina zer da zuretzat maite zaitut amatxo
Maite zaituta matxok bauzkaia urte batzuk Pirritx Porretx eta Marin Bototxen enkarguz eginiko abesti bate izan zen. Bueno, amari, opari bat, nik geure amari eginiko opari bat izan zen, pentsatzen dudana gero ez, beste batzuek ere euren oparitu izango ziren. Bai, bai. Nire gutetan gaita nola esaten duzun kantaren erdian, jo, esaten duzu ez batzuetan unkitzen duko izti bera inikazu gaitzabela, jo, horak zerbait esaten ditetakun, horretako amabatek magia ez, zeka gantzitsuetan ama izatea, ama edukitzea, ez? Bai, eta era berean igual, ez? Gaur hartuko da nukanta hori, ba, beste buelta bat eman alko litzaiok ez, batzuk ez, batzutan igual amaren zabela ukitu dezakezu, baina ama guztiek, ama diren guztiek ez dute erditu esate baterako, edo gurasoek dituzten ume guztiek ba, ez dute nahita ez, ama bat ez, orduan, baina, bueno, nik uste dute baupari polit bat izan zala, gurearen zat, eta hor jarraitzen duela. Baina kologetako maleta abestia adibidez ipuin bat ez dukudatu, ez? Bai, hori kartoizko katxiporreta bildumako kartoizko ipuinetako, bueno, izkuntzari buruzko bildumako ipuinetako bat zan, eta bueno, ba, kartoizko ipuinak hori izaten dira, ez, ba, gai desberdin baten inguruan, ba, ordukoa hizkuntza izan zen, usuek egin zuen beste bat emozioen ingurukoa, beste bat egin genuen iaz familiaren ingurukoa, orduan, ba, zelan azaldu, ez, hiru, lau, bost urteko ume bati, ba, hizkuntza bat zer dan, ez, orduan, ba, maleta, ez, maletaren metafora hori, ba, hori izan, ez, barrutik ateratzen ditugun gauza guztiak, eta, ba, hizkuntza, ba, tresna bizi moduan, ba, aurkezteko modu bat. Eta guge zeineak? Baita, bai, errepaso galanta ekarri duzu, Bai, behitu, ez daukate aspaldion gainera euren berririk, sasoi baten jarraitzen dituen gehiago, ura ere kanta polita izan zen, gainera, ba, bueno, elkartea eta eurek ezagutzeko aukera euki gendun, eta, bueno, ba, hortxe abil, bueltaka. Baina paiazo, eta duk aldean duta ere bizi izan duzu alako bum bat paiazo egin ez, bazuk eta beste pertsona maitagari batak izala maralan ezailu, maralan beste musu bat. Eta, oh, berritxo eguna edo, bueno, kontatu zuk baino oso entzunala kanta hori ez. Bai, aialenek eta biok badira ja hamar urte edo gehiago, uste dut hamar urte edo gehiago, igual, 2009an edo, bueno, guorduan biok genbiltzan ikasten Gasteizen, Euskal Herriko txapelketa jokatu genduen eta batera entrenatzen ginen, eta orduan, ba, proposatu ziguten bertzegunerako, urtarrilerako, ba, zeo zer egitea, ba, nahi genduna egitea, eta hoxe, antxe jarri ginen etxean berriketan, eta, bueno, ba, bai Maialeni eta bai niri, ba, askotan errepikatu izan diguten galdera bada, ez, ba, Maialenen kasuan aitari eta berene, ba, ametzi buruz, ez, eta hoi zenari buruz, eta guri niri ere, ba, aitari buruz, ez, orduan esan genuen, bueno, igual tortillari buelta emateko momentua da hau, ez da, eta orduan, ba, bueno, ba, eskaini genien sorta hura gure amei, Arantzari eta Mireneri, eta, bueno, deigarria egiten jat, hainbeste urteta gero oraindik ez, bueltaka jarraitzeak, eta momentu aretan, hainbesteko oihartzuna eukitzeak ze izan nahi duen, ez, hanik uste dut guk egin genuenetik aparte, beste batek ere egin zezaken,
Nik askotan pentsatzen du, joño, ba, zelako behar izana geunkan benetan gure amei, ez, maitasune aitortza bat egiteko, eskinen antzagu bakarrik izan. Niko hori jaitzen eban eskolan, lehenuko eskola maugortzeko. Beitu, beitu. Eta, horretako beste esaldi bat esaten duena, eta esaila zuen hogei egitean. Lote eskoletako dana, eskolik asko guztia gati, maizko bete zetuetan, horak ere, bereko magia puntu bat edo, Bai, eta batzutan, eta hori da, hain zuzen, batzutan esaldirik simpleenek eta soienek, ez dauka horrek beste gueltarik, ez aiozu, bitu. Lau hitz dira, asko maite zaitut ama, Bueno, ba, segureni beste batzutan, eta akorratzen ez gainera, nola sortu gendun sorta hori, afaldu gendu, bo, hazi ginen antxe, eta ez pentsa eman genizkionik amar buelta, osea, iru ere, ez da, beste batzutan igual, ibiltzen gara, ez, bila, zerbait berria esan nahian, eta batzutan gauzarik soilenetan dago, ba, magia, ez, indar hori zuk esan dozuna. Zegela, basa. Basa, bueno, ba, basa... Basa nire lehenengo eleberria izan zen, 2019an argitaratu zen euskeraz, eta oraintxe argitaratu barri da gazteleraz, Mirena Gurmea beren itzulpen zoragarri batekin. Aupa Mirena. Aupa Mirena Gurri ere. Eta bueno, ba hortxe gabiltza orain, bigarren buelta horretan, atzera berriz ere ba aurkezten, ja pixkate, bueno, karpeta hori itxitzat neukan, ja, baina, bueno, ba orain, ba itzulpenaren aukeranek, ba eman digu, bueno, bigarren buelta bat emoteko aukera, beste publiko baten gana ailegatzeko aukera, eta, bueno, ba, ia ze bide egiten duen. Guk jagaituko zaitu denbina. Egiten duzuna, egiten duzuna, eta mila esako momentu hau oparitzea batzeko benetan. Zuri, ezkerrik asko, zuri, kontualdi ederra izan da. Miraleko diago usua uniba gugaiko zilei. Bai, hoxe, bai, hoxe. Agur! Agur!